ingurumenarekiko zaintza eta errespetua, efizientzia eta aurrezpen energetikoa betidanik eskatu gara aztarna ekologikoaren murrizketaz. Jasangarritasunaz, nekazal inguruko ohiturak ezagutzeaz eta mantentzeaz. Horregatik, errehabilitazio proiektutik kontuan izan genituen aspektu hauek eta era berean irisgarritasun aspektuak. Beste aldetik, ekoetiketa Europar mailan ezagutzen den ziurtagiria da. Ur eta biomasako erregaien kontrola eta jarraipen handiagoa daukagu. Produktuen ezaugarriak egiago begiratzen ditugu eta bertoko ekologiko eta ingurumenarekiko eragin gutxien daukaten produktuengatik aldatu ditugu. Aspalditik kudeaketa arloan asko lantzen duten Siktek eta kulturistiko barruan lan egiten dugu. Era berean sistemak bateratu ditugu lana gutxitzeko. Gastuen aldetik urgalketak eragozten duten tresna jarriz urkuntsumoa gutxitu dugu. Eta irudi publikoaren aldetik, ekoetiketa duen establezimendu gutxi egonda, ezberdinak izatera baimentzen gaituen gehigarri bat ematen digu. Jendeak positibo baloratzen duen gehigarria da. Guk beste enpresei animatzen diegu ekoetiketa programa parte hartzea.